Zera dirurik ordaintzeko gure indemnizazioa. Eta ikusten gauz honetan azkeneko 3 egunetan dendan 2x1 epin dabela, eta dala gure dirue erregaletaz dagozena, eta gurentzako ez da beuki, esaten da moduen, 20/erdibe guretzako ez da beuki, eta oin dagoz jentieri erregaletan gure dirue, eta da lotzagarrize. Da lotzagarrize, holan tratetie 41 urte, 35, 38, egin dagozen personari, horrela tratetie da lotzagarrize. Eta sentiduten gara, hori guri barreka dagozela, izpezinoa betorte ezakie, kometetzen dutziz gauzek, eta eurek ez da betzen kasurik segiten dabe, hola, eta gu ordaindu banedeko eskuez 3 hilabete, eta gauz ikusten gure aurretik karrokada generoa pasaten, karrokadak, eta ademaz eguneko gauzek erosten dagoz, dirurik ez tegirazten dozko, enundik ataten dago hori dirue hor dagona guri eta guri ordaintzeko, eta erregaletan dagoz. Eta sentidute gara, total mindute, egoera honetan egotie, eta gure agonize luzatzen dagozela.